1982ko udaberrian, Britaniar armadako hegazkin batek argazkia atera zion toki argia ontziari Rokal inguruan baimenik gabe arrantzan zebilela. Eta gaztigoa igarri zion Brusela gorteari eta Estornogoiko kostazainei. Ordurako toki argiak etxerako bidea hartua zuenez, hurrengo marea arte itxaron behar izan zuten barkuaren bila joateko. Igaro ziren egunak eta toki argia berriz ere Rokaleko uretan zebilen arrantzan. Halako egunean, jura ontzia zijoan rateri kapitainak harrapatu zuen toki argia eta Estornogoiko portura eraman zuen preso. 40.000 liberako izuna ordaindu eta libre utzi zituzten marinelak epaiketaren zain. Ordurate egiten zena zen onartu errudunak zirela, izuna ordaindu eta etxera bueltatu. Bruselara igortzen ziren ontzien izenak eta zerrenda beltz batean sartzen zituzten. Horren ondorioz, hurrengo marean arrantzan egiteko baimena kentzen zieten. Isidorrek sortea bere alde izan zuen toki argiaren kasuan. Epaiketa atzeratu egin zen ustekabean. Hegazkineko 2 pilotuak Malbinetako gerrara joanak ziren eta ezin zuten epaiketan parte hartu gerratik bueltatu arte. Denbora tarte horrek abokatuari pentsatzeko aukera eman zion eta defentsa hobeto prestatu zuen. Ohikoa zen errudunak zirela aitortu eta izuna ordaintzea, baina oraingo honetan benetako defentsa prestatuko zuen.